Carlos Florianok ziurtatu du Alderdi Popularreko agintarien errenta aitorpenak berehala plazaratuko dituztela. Gardentasun ariketa hori egiteaz gainera, auzia epaileen esku egoteak are gehiago lasaitzen dituela dio eta baztertu egin du ikerketa batzordea eratzea Kongresuan. Desnudarnos ante los jueces, ante los tribunales, no ante Rubalcaba. PSOEk erabili egingo lukeela gaineratu du. Rubalcabari eskatu dio egiteko eurek ere ariketa hori berrori eta argitaratzeko kontuak. PPko antolakuntza idazkari ordeak esan du demandak prestatzen ari direla. Lehenengo eta behin nori zuzendu eta ondoren zein bidetatik jo, penaletik edo zibiletik. Denen kontrako demandak aurkeztuko dituztela esan du behin eta berriro, gero zehaztu du. Informazioa publikatu edo filtratu dutenen kontra eta Alderdi Popularreko kideei legez kanpo dirua jasotzea leporatu dietenen kontra. Antonio Basagoitik bere babes osoa adierazi dio alderdiari eta bereziki Mariano Rajoy presidenteari. Tiene todo el apoyo del Partido Popular, tiene todo el apoyo de su militancia, tiene la mayoría absoluta y Rajoy tiene que gobernar. Esan du alderdiaren babes osoa eta botoek emandako zilegitasun osoa duela gobernuaren buru jarraitzeko. Alderdia utzi duen Galdakaoko zinegotziari buruz esan du bakarra dela PPren barruan lanean jarraitzea erabaki duten 200 zinegotzi eta kargudunen aurrean.